nire hiriburu bat. Hainbeste ditut maite, gozamen aparta eskaini didate bete. Kutxan honekin topatu naiz nire entzeko ganbaran. Bere gainean, gutun bat zegoen. Gutun, misteriotzu, abre egiten du, poli txiko irantzuak nire jauregian. Eta eguzkia bat dutu! Tanakit, zuzara, poltsiko ez da? Eta, nire gorretzeko puntan jarriko dut! Horrela, arboli osoa nire izango da, nire bakarri! Konturatzen zarete? Arboliak kartatzen diren abentura guztiak? Liburua eta hori idatzen da? GPS, badakit du GPS! Aizu, ni ez naiz tonto, Ni ez naiz tonto! Hemen ez da banderi! Tonto! Hemen ez da banderi!